Atos Pauna, emaiguzu zure grazia maitasuna, entzunarren jauna, altarean aurkitzen da, Kristau alaitasuna, alaitasuna, emaiguzu zure argi, grazia maitasuna, entzunarren jauna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santu izenean, jauna zuekin. Eta nahi dugu, ongi etorri denoi, nahi dugu lehendabizi, Anuntziazionen senideak, konpaintu lagundu beren mingabean, eta nahi dugu ere, sinisten dugulako, Anuntziazionen alde otoitz egin. Lehendabizi, aitor dizagun pekatorio garela. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna, erruki dakigula, jainko guzizaltxua eta gure pekatu abarkaturik eraman gaizala betiko bizaran, egin dezagun otoiz. Jainko jauna, Maria Magdalena aukeratu zuen zure maiteak, bere berpizkaren berri pozgarria eman zezaien apostoluei. Iguzu Jesukristo berpiztuaren berri eman dezagula, eta egunen batez Kristoren lagun izan gaitezela zerotako erreinuan. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarreke bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, entzun dezagun jangoikoaren hitza. San Paulo apostoluak Korintotarrei. Zenideok, Kristoren maitasunak behartzen gaitu. Jakiniz, bat denengatik hil bada, denak hil direla. Kristo denengatik hil zen, bizi direnak ez daitezen berentzat bizi. Berengatik hil eta piztu den harentzat baizik. Horregatik, hemendik aurrera guk ez dugu inor giza legez ezagutzen. Eta inoiz, Kristo giza legez ezagutu badugu ere. Orain ez dugu hala ezagutzen. Kristorena dena, sorkari berri da, zaharrarenak egin du, berria hasi da. Jaunak esana, Jauna dut hartzai, enaiz ezeren, beharrean, larreku ditan, arnauetzan. Atxedenezko urbizitzara anarama, abirbizten dinerean ima. Jauna dut hartzai, enaiz ezeren, beharrean, larreku ditan, arnauetzan.
Jauna zuekin. Jesukristo Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri, jauna. Astearen lehenengo egunean, Maria Madalena ilobira joan zen goizean goiz, oraindik ilun zegoela, eta harria ilobitik kendua ikusi zuen. Negarrez zegoen bada, Maria ilobi ondoan, eta negarrez zegoela ilobi barrura begiratu zuen, eta bi aingeru ikusi zituen, zuriz jantziak, Jesusen gorputza ipinetako lekuan eserita, bata buru aldetik eta bestea oin aldetik. Haiek esan zioten, zer duzu negarrez emakume? Mariak erantzun, nire jauna eraman dute, eta ez dakit nun ipini duten. Hori esan da, atzera itzuli eta Jesus ikusi zuen zutik, baina ez zekien Jesus zenik. Jesusek esan zion, zer duzu negarrez emakume? Noren bila zabiltza? Mariak baratzelaria zelakoan esan zion, jauna, zuk eraman baduzu, esaidazu nun ipini duzun, eta nik jasoko dut. Jesusek orduan, Maria, eta honek itzulirik honela esan zion bere hizkuntzan, Rabuni, hau da, maisu. Eta Jesusek utzi nazazu, oraindik ez naiz aitaren gana igo. Zoaz nire senideetara eta esaiezu. Banoa nire aitaren gana eta zuen aitaren gana, nire jainkoaren gana eta zuen jainkoaren gana. Joan zen Maria Magdalena eta berri hau eman zien ikaslei. Jauna ikusi dut eta hau esan dit. Jaunak esana. Bueno, hemen gaude, Anunciazioaren azken agurrean, eta justo gaur da festa bat Elizaren zat, Maria Magdalena. Eta Maria Magdalenak irakatsi al digu, pues ere, nola aurregin hileta baten aurrean. Maria Magdalena, denok bezala, bazituen bere oztopoak, bere zailtasunak, bere pekatuak. Pekatu asko egin zuen, baina askoz gehiago maitatu zuen. Eta horregatik, Maria Magdalena da santa, Maria Magdalena gurutzaren onduan egon zen, eta piztuaren lehenbiziko lekukoa izan zen, apostoluen apostolua. Eta gu ere, Maria Magdalena behar bada gaude negarrez. Gure minean, pues ez jakinean. Pero María Magdalena oyó a Jesucristo, oyó que Jesucristo decía su nombre y comprendió que Jesucristo había vencido la muerte. También Jesucristo sabe nuestro nombre. Jesús no es alguien así como lejano, que nos conoce así al montón, sino que conocía a Anunciación personalmente. Y también Jesús le llama Anunciación, ven conmigo. Zatoz nirekin, zatoz zu ere piztuaren garaipena gozatzeko. Gaur hemen duguna da ospatzea piztuera. Gaur esaten duguna da hau ez da azken momentua. Esto no es un punto final, sino es un punto y seguido. Gracias a que Jesús resucitó, sabemos que hay otra vida mucho mejor. Y Anunciación tuvo una unión con Jesucristo. Con Él fue unida en el bautismo. Cada vez que rezaba se unía a Él. Eta horregatik hemen gaude, Anunciación en la alde otoiz egiteko, eta ere
Anunciación ja zeruan Jesukristorekin, Santa Maria Madalenarekin egon bada, handik lagunga izatela. Handik Anunciación lagunga izala gu ere egunen batean berarekin, Jesukristoekin gozatzeko. Hori da gure fedea. Pues, orain zutik luzatuko dugu gure otoiza abeste honekin. Arzazu jauna, irauztekoa, etiko bizi lekoa, eskatezako niatzante, zorikarte omartuz, gure otoizan zozezake, Alkartuz, hartuz urrona, irauztekoa, etiko bizi lekoa, bizita hilzera, aitak eraman dezala orain, Kristorekin berpiztera, hartuzu jauna, irauzterua, etiko bizi lekoa, eriozonek aideta lagun, asko ditu jota mindu, baina jaunaren agintzak beza, minori gozak arindu. Hartuzu jauna, irauztekoa, betiko bizi lekoa. Zu salbatzen dituzu jauna, gizon guztiak eta zure gogoa, inork galtzea den ezkero, entzun arren zure irren eskariak, Jesukristoren bitartez. Eta abestez egun ere, Mariari, eseri mesedez. Ama, maite Maria, ikuzu lagun, Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Besteko eta gizona zelatzeko. Una ezazu jauna, Maria Madalena doatxoen egun ontan, egiten zu eskaintza. Zure semeak ere biozonez hartu baizun Maria Madalenak egin zion maitasunagiria. Jesukristoren bitartez. Jauna zurekin, eta zure espirituarekin, gora bihotza jauna aztaku, eskerra jangoiko gure jaunari, egokina Ukida bai eta zuzen nonoita beti zuri eskerrak ematea, jaunaita guzti santu jangoiko guztion betirik horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Beronengan argi egin digu piztura zoriontxoren itxaropenak, eta naita ez hil beharrak goibeltzen gaituenoz, gero iezkor izanen garen itzak pozten gaitu. Zure zintzoi jauna bizia ezaieken du egiten aldatzen baizik. Eta lurreko bizilikoa ondatzean, ebetiko bizilikoa gertatzen zaie zeruan. Horregatik aingeruekin, zure intzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua,
dira guztide baiko jauna, zerulurra beterik dauzka, zure bizia bedekatua jaunaren izenean dagoena. Santu zera baikon, santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada hogeita ardek zure espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruz erazi joala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza da eta zuen zat eman da. Afalondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta dan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola zuentzat eta askorentzat bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, zera jauna, zure bizekorri gare, haudekoa berrigona. Horregatik jauna zure semeren eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta sankaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorpuzoalak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramaztu maitasun osora, Leon gure ita santorekin, Florentzio gure guztienarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izan gogoan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki anuntziazion, eta hildako guztiak ere, ahar izazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia eriz dezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia Doatxorekin, haren sena Jose Santorekin, Apostolu Santuekin, Maria Madalena Santuerekin, eta gizalde guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaroiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Zenbazak egindura kutsiari jarraituz, itxaropenez kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana. Santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua. Egin beti zure nagia, zerua
bezala lurrean ere. Zua, egunako gira, barkatu ezorra, guk ere bezorre, hartatzen diegu, eta zutzitan biganen orzen, baina gaizazu Atera gaizazu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure herrukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure agertu errekeza, zure atmosfera indarra, Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostuluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinisnari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zure Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaio zure pakea elkarra. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua, kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deitua. Jaunani ez nahi zinor nesean sartzeko, zazuiz bat eta santua. Idiunam
Egin dezagun otoiz. Eukaristia honek jauna, isur bezagu gana zure maitasuna. Maria Magdalena, Kristo bere jaunarekin betirako lotuzun maitasun sendoa. Eta eraman, ezazu, betiko izara, gure arreban azezion. Jesukristoren bitartez, baian partetik mila esker denoi zuen presentzia, zuen kompainia, zuen otoizaren gatik momentu xamin hauetan. Eta orain jaunikoaren bedeinkapena jasoko dugu. Jauna zurekin eta zure espiritu batekin bedeinkatza izatela jangoiko elguzkiduna, Aitak eta Semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrik asko